2005ean topatu zuten grafito bat Iruña Beleiako aztarnategian. Elefante baten marrazkia zetorren. 15 urte geroago, 2008an hain zuzen, gertatu zen Iruña Beleia epaiketa. Epaiketa gertatzen ari zela, bai Korreok eta bai Diario Baskok argitaratu zituzten Miguel Ángel Berjón eta Jose Ángel Apellaniz arkeologoek egin zituzten deklarazioak Eliseo Gilen kontra egin ere. Haietako batek zera deklaratu zuen: el dibujo del elefante es imposible por estas latitudes. Elefantea topatu zenean, 2005ean, esandako arkeologo horiek Iruña Beleian egiten zuten lan, lurmen enpresan hain zuzen. Eta orduan esaten zuten grafito guztiak benetakoak zirela. Are gehiago, irratiz eta dena eskaini zuten elkarrizketa grafitoak goraipatuz. 4 urte geroago, 2009an, esandako arkeologo horiek gehi 3. batek, Crespo abizenez, bere posizio aldatu eta Eliseo Gil lankide ohiari ekin zioten jendaurrean. Ikus ditzagun zein ziren Iruña Beleiako biztanleak. Alde batetik bazen elite jende bat, Domus etxe doktoretan bizi zen. Bestetik bazen haientzat lan egiten zutenak, gehienak esklaboak, eta azkenik baziren legionarioak ere. Iruña Beleian bazen kohorte bat, 4. eta 5. menden bitartean, 400 bat legionario. Eta kuartel baten arrastoak topatu dituzte, baita legionarioen gerriko ebilak ere. Guk txikitan eskolan zera ikasi genuen. Aníbal, general cartaginés, que juró odio a muerte a los romanos y que cruzó los Alpes con elefantes. Aníbali jarraitu zitzaion bere anaia Asdrúbal, ura ere sekulako ejerzitoarekin. 21 elefante eta guzti, gaur egungo tankeak. Asdrúbal atera zen peninsularen herrialdetik eta Donostiatik pasa zen. Donostia bidean nahita ez pasa behar izan zuen Euskaldunen lurraldetik. Lurralde horretan gerora sortuko zen Iruña Beleia hiri erromatarra. Eta hori gertatu zen Iruña Beleia sortu baino 200 urte lehenago. Beraz, Iruña Beleiako Euskaldunek nahita ez jakin behar izan zuten Asdrúbalena ahoz belarri bere arbasoei entzun da. Erromatarren eskolan hainbat gai lantzen ziren. Mitologia, oratoria, matematika, baita historia ere, eta hor nola ez, Erromaren etsairik handienarena zenbait zen Aníbal, bere elefante eta guzti. Esklaboen bizitza laburra zen oso. Iruña Beleia iraun zuen 400 urtez, alegia milaka eta milaka esklabo imperioko bazter guztietatik ekarriak, baita Afrikatik ere. Ta orduan, bazen Afrikan elefante gehiago gaur egun baino. Pompeia Valentina Domus etxean bada mosaiko eder bat. Horrek esan nahi du, bazela taller bat, oficina musiba izenekoa, mosaikoaren piezak egin ahal izateko. Taller horretan lan egite zuten guztiek ezagutu behar zuten nahita ez elefantea. Izan ere, mosaiko erromatarretan sarritan agertu ohi da elefantea. Esana dugu
Iruña beleian bazirela legionarioak ere, eta legionarioek oso entrenamentu gogorrak egiten zituzten. Bereziki entrenatzen ziren elefanteen kontra borrokatzeko. Izan ere, peninsulan zehar borrokatu ziren gerra punikoetan, sarritan erabili zituzten elefanteak bai kartagotarrek eta baita erromatarrek ere. Kordoban aurkitu dute elefante baten hezurrak. Eta albiste hori, El País egunkariak ere ekarri du. Beraz, ez zen legionario bakar bat ere izango elefanterik ezagutu eztakoa. Julio Cesar handiaren estandartean ere elefantea dator. Borroka bat irabazi baitzuen elefanteen kontra. Txanpon bat eta dena atera zuten motibo horrekin. Milioika txanpon atera zituzten. Gaur egun numismatikan txanpon horrek izen badu. Denarium Cesar. Alde batian dator Caesar eta elefantea, eta bestean erritu erlijiosoak egiteko instrumentuak. Adibidez, sinpulun, zenbaita elzetxo txiki bat. Iruña beleiako grafito batian dator Julio Caesar, eta beste batian Julioa eta segidan erramun koroa. Julio Cesarrek soilik erabili zezakeen koroa hori noiz nahi eta nahi zuenean. Bi grafitoiek erakusten zute, Iruña beleian ezagutzen zutela Julio Cesarren historiaren gorabehera guztiak. Aipatu arkeologoek bere lankide ohiaren kontra deklaratu zuten egun hartan bertan, Pello Izagirre ikertzaileak honako hau idatzi zuen Ama Ata blogean. Julio César acuñó una moneda con un elefante. Una de ellas fue comentada por Bareibar en el curso de apertura 1882-1883 del Ateneo de Gasteiz titulado Itzaldiaren izenburuaz ari da, Antigüedades de Iruña. Bareibar nos dice: lista de monedas encontradas en Iruña y Trespuentes, facilitada por mi docto amigo Isidoro Fernández de Arellano. Julio César. Anverso, Caesar. Elefante comprimiendo con los pies una serpiente. Reverso, sin leyenda. Simpulum, hacha y ápice. Itzaldia argitaratu zuen Euskal Herria aldizkariak. Hona hemen bai akusazioak eta bai zenbait komunikabidek Eliseo Gilen kontra erabilitako hiru aitzakia. Badira gehiago ere. Bat, ziotenez, nunca jamás existió ninguna letra J en la antigüedad. Pompeian bai. Bi, ziotenez, en una cruz viene Rip. Errestauradoreek deklaratu zuten zetozela hiru marratxo besterik ez. Eta hiru, ziotenez, en una grafito pone Descartes, filósofo del siglo XVII. José Manuel Tarriño marazkilari eta arkeologoak optika berezi batez ikertuta gero, esan zuen jartze zuela
Miskart. Deklarazio hauek epailea aurrean egintakoak grabatuta daude. Epaiketan deklaratu zuen baita Amelia Baldeon Andreak ere. Beraura izan zen Arabako Museo Arkeologikoaren zuzendaria grafitoak aurkitu garaian. Eta Lorena López de la Calle diputatuak kargutik kendu zuen. Arrazoia, Baldeon Andreak epaileren aurrean deklaratu zuenez, grafitoari buruz zeukan posizioa. 2007an, Berjon eta Pellaniz arkeologoek lurben enpresa utzi eta Arabako Museo Arkeologikoaren zuzendariak deklaratu zuenez, haren bulegoan aurkeztu ziren bere zerbitzuak eskaintzeko asmoz. Izan ere, bere enpresa propioa sortu nahi zutelako. Handik 2 urtera, 2009an, zuzendaria kargutik bota zuten. Eta 2011an, aipatutako arkeologoek posizioa aldatu eta Eliseo Gil langile ohiari ekin zioten jendaurrean. Sarritan, nire ustez, zigorra eta saria txanpon bateko bi aldeak dira. Ikusiak ikusirik, Denarion Cesar txanponaren boterea iristen da baita narratiba guzti etaraino ere.